justi e, Bueno, eskerrik asko. Esango dizuet, lenik eta bien hone atortzagatik, bueno, elgo, elgoibarko herritarrak eh, dituzten arazoak eh ba gure sistema publikoan sartzeko, adibide on bada, adibidez aukeratzea, eh, arazoak arazoen adibide garbia, osasun sistema, gurea, gurea den osasun sistema, honetan gertatzen ari den ondatzeagatik, gertatzen ari den desegiteagatik. Eta guzti hau, gertatzen ari da jaurlaritzak politika okerrak aplikatzen ari delako momentu honetan, eta, eta zerbitzuak, osasun zerbitzuak murrizten ari direlako. Osakibetzak zerbait izan behar badada, zerbitzu publikoa eta kalitatezko zerbitzu bat berriro esango dut, zerbitzu publikoa eta kalitatezkoa da behar duguna. Eta, eta justu kontrako norabi garamatzate hartzen ari diren neurriak. Uda honetan ikusten ari gara, lehen mailako zerbitzuak, zerbitzuak murrizten ari direla, hospitalizazio plazak ere murrizten ari direla, eta arreta presentziala baia anekdota bada eta eta ez da ez da gailentzen inolas ere gailetzen ari dana da justu kontrakoa. Gure osasun sistemak bai osakidetza baita osasun bidea ere indartu egin behar dira. Hori da egin behar dena eta Madrildik eta edozein gauden edozein instituzioetatik arditzazkegun neurri guztiak horren arabera hartuko ditugu. Indartze aldera bultzatuko ditugu neurri guztiak. Gure osasun zerbitzua eta kalitatezkoa izan dadin. Eta baita ere, nola ez, gure kompetentziak blindatzeko eta aurrera pausak emateko horretan ere. Euskarrik asko. Bueno, decía que estamos aquí en el Goibar y que es un buen ejemplo de lo que está sucediendo en, en tantos y tantos pueblos, en tantas y tantas localidades y ciudades de Euskal Herria. en la que nuestro sistema público, Sakidecha, está ofreciendo graves dificultades y graves deficiencias para poder atender a lo que la ciudadanía necesita. Estamos viendo cómo se está desmantelando y se está deteriorando el servicio público de salud y todo esto está sucediendo por, la, por unas políticas erróneas que está acometiendo el gobierno vasco en este sentido, eliminando eliminando servicios y eliminando derechos de alguna forma. O sea que esta tiene que ser un servicio público y un servicio de calidad. Lo voy a repetir otra vez, un servicio público y un servicio de calidad. Eso es lo que merece la ciudadanía y lo que la ciudadanía necesita. Y las decisiones que se están tomando últimamente en los últimos años justo van en la dirección contraria de todo ello. Estamos asistiendo a un verano en el que se están recortando servicios, se están recortando plazas hospitalarias, se está recortando y se está anulando en muchísimos centros la la atención, la atención primaria y, y se está reduciendo al máximo la atención presencial que, que, en lugar de ser una excepción, se está convirtiendo en la norma el que no haya atención presencial. Nuestro sistema de salud Osaquidecha y Osasumbidea tienen que verse reforzados. Es imprescindible que así sea. Y en cualquier institución en la que estemos, sea aquí, sea en Madrid, vamos a tomar medidas para reforzar ese servicio de salud. Esto es lo que vamos a, a proponer, lo que vamos a defender, que sea público, que se mantenga un servicio garantista público y de calidad un servicio de salud como merece la ciudadanía vasca y también desde Madrid blindar nuestras competencias para que todo esto sea posible y se avance aún más en estos servicios. Unon. Osasun zerbitzuak e, eta hoien ondatzea da Euskal Herritarren ba, prekupazio ondinetariko bat. Kostiente gara, e, arazotaz, eta haien kezka partekatzen dugu. Horregaitik e, gure osasun sistema defendatzeko eta bultzatzeko irtenbediak emateko konpromiso hartzen dugu. Baita Madridetik ere. Ez astu, horin sufritzen ari garen e, e, egoera, horin dela urte hartu ziren erabakiaren ondorio direla. Horregaitik, Adibi, orrit, orritik, adibidez, mirren plazak eta medikoen eska, eskasoak eta izatea, dira horrein dela amabi, urte hartu ziren e, erabakiaren ondorio dira. Horrein, hartuko diren erabakiak, sufrituko ditugun edo onera izango diren hemendik urte batzuetara ere. Horretik gure lehen arreta Madriden izan zen medikoen kopuru e, gehitzea. Horretarako ba, lortu genuen e, berreun mir plaza gehiago e, Euskal Osasun Sistema Publikoan, bueno, lortu genuen haunditzea eta Oien gainetik beste berriun plaza lortu genun eskura lort, lortzea. Erreklamatu dugu arlo horretaz e, kompetentziak eskukiditzak izatea e, plaza kopuru ateratzeko hemendik. E, kopuru espezifiko bat izatea Euskal Herritik. Hori e, e legebiltzarran hola aurkeztu dugu eta jarraituko dugu hori defenditzen horrela, eh, lan egingo dugu hemen Euskal Herrian eta bai Madriden. Eta badago beste arlo bat oso importante da privatiza sinore da. Adnarrek eh, pepek sortu zuen legea e, eh, privatiza sino areagotzen, horren kontra izan dugu iniziatibak eta izango dugu iniziatibak urrengo legislatirarako osasun zerbitzuen eh, esternalizazioa kaltegarria izan da, eta ez badugu e, eh, mosten izango da. Eta nola ez, zabaldu behar ditugu zerbitzuak. Bai, beste, entarte, beste batzuen tartean, adibidez, oftalmologia edo hortz zerbitzuak, oinarrizkoak, osasun sisteman sartu behar dira. Baita, e, eh, hilekoaren higiene produktuak farmazian bidez distribuzio publiko izan behar da farma, eh, banaketa. Osasun mentalean da beste arazo bat gero eta larriago dela eta zerbitzu horiek osatu behar dira. Baita ere gazte entzat. Beharrak gero zabala dira eta zerbitzuak gero eta aurrekontuak eta zerbitzu desberdinak arlo horretan zabal, zabaldu behar dira. Beste entartean, e, zerbitzu zorroan sartu ba, behar dira. Ez bakarrik horrein dauden zerbitzuak, baizik beste batzuk adibia psikologia klinikoak eta beste laguntzak. Eta nola ez, e, Madridetik osasun arloan aitortua ditugun eskumenak, Badu, badugu amen, mehatxuak eta zentralizatzeko eta inbaditzeko edo aldeginik aurre egin behar diugu. Izan ere, bizitza hon baterako osasuna behar, behar beharrezkoa da. Eta horretarako, osasun publiko onbat izatea behar beharrezko da. Los servicios sanitarios y el, y el deterioro que están sufriendo es una de las mayores preocupaciones de la población y en ese sentido también para nosotros es una de nuestras prioridades de trabajo en Madrid o aquí en Euskal Herria. Ya lo hemos hecho y de hecho ha sido una de nuestras tareas básicas en Madrid, defender la sanidad pública. Y eh, uno de los elementos fundamentales, por ejemplo, en estos últimos eh, presupuestos ha sido el aumento de las plazas mil. Aparte de las que conseguimos en, una, en un primer momento, conseguimos, eh, por medio de las últimas enmiendas, aumentar en 200 las plazas de médicos MIR. Pero no nos quedamos en eso. Lo fundamental es que tengamos competencias en el diseño del número y en los concursos de plazas MIR. Para eso, desde el Parlamento en Gasteiz, por ejemplo, hemos estado reclamando tener competencias propias que nos ayuden a tener. Eh, números específicos y concursos específicos para Euskal Herria, tanto por el tema del, del número como por el tema, por ejemplo, en el tema de, de la lengua. Si no, el sistema actual de MIR es a, nos está cortando todos los avances que podemos tener en especialidades en la atención lingüística. También eh, otro elemento fundamental es el tema de las privatizaciones. Hay que recordar que los gobiernos del PP, el gobierno de Andar, eh, justo al, al finalizar su legislatura, eh, incluyó en la ley básica, en la ley marco de sanidad, precisamente incentivos a la privatización, que son uno de los elementos que son, eh, están trayendo efectos nefastos a la hora de desmontar la sanidad, la sanidad pública. Y también vamos a trabajar y hemos eh, en, el, en incluir dentro de, las, de la cartera de servicios, entre otras cuestiones, pues los servicios de oftalmología, de eh, dentales, así como la gratuidad de los productos de higiene menstrual mediante la, su distribución en farmacias. Tampoco hay que olvidar la importancia que, que tiene el déficit en la atención de la salud mental, en, la, en el que hay tantas personas que están no debidamente atendidas y específicamente, aquí quiero llamar en la atención, y estamos llamando la atención con respecto a la juventud, el, hay que aumentar las prestaciones que hay que dar en salud mental por ejemplo, todo el tema de psicología clínica y otros servicios de acompañamiento, etcétera, que no están incluidos dentro de las carteras de, la cartera de servicios fundamentales y en ese estatal, y eso está teniendo efecto. Podríamos aquí haberlas metido, tampoco se ha hecho, pero bueno, fundamentalmente, tanto desde Madrid como de, eh, desde Gasteiz, tenemos que eh, hacer que se incluyan. Y, por supuesto, eh, los, eh, seguiremos eh, eh, prestando la máxima atención para que cualquier intento de recentralización o de invasión de competencias no pueda llevarse a cabo. Y todo eso porque consideramos que la buena salud es el elemento fundamental de una buena vida y en ese sentido los, tener un buen sistema público y garantías de atención es algo fundamental para la ciudadanía. Muchas gracias.